Laruneko trantxipiak milaka lagun eramaten ditu gailurrera 35 minutuko bidaia magikoan. Laster 100 urte beteko dituzten horrelako 6 tren dituzte eta orain protokolo berrietara egokitzen ari dira. Giren pentsatzen justuki protokolo guzi horreri, bezeroen piskati bilbidea berrikusten. Izanen da gure lana, zenta importantea da distentziak atxikitzea, orduan treinako gizonak begiratuko dute, jandena ongi zarria den. Konfigurazioa ez dugu aldatuko, baina justu pentsaketetan ari gira, jendeak behar bada ez banaka, baina taletik ikasajarazteko eta olako gauzak. Oraingoz, mugikortasuna hemen 100 kilometrokoa da gehienez, beraz, Pirineo Atlantikoetako departamentukoak izanen dira lehen bisitariak ziurrenik. Jende gehiena frantziako da, baina egia da gero badugula ere hegoaldeko jende hainitz ere Donosti, Iruña, Madrile eta badugula ere jende hainitz, bai. Bereziki oraingo sasoinean. Trena Sara herrian hartzen da, Tontorrean ordea 4 herrik egiten dute muga. Sara, Azkaine, Urruña eta Bera. Bentak berakoak dira, beraz Nafarroako legedia jarraitzen dute. Aurten Laruneko Tontorreko araudiak bitxiak izanen dira. Hemendik gutxira irekitzea espero dute, bitartean Larunera oinez igo daiteke.